Honek berriro motzean jokatu nahi du. Errasti gesten da hor. Baloi bila ondo atera da Errasti. Demoraldi horra egiten ari da. Euskat taldeari zentzua eta ekilibrio ematen dion jokalari bada. Euskarri lanak ondo egiten ditu. Bere horrean da lerroari asko lagunduz, datzelari batez ere bizentralari ere bai. Oso demoraldi hona egiten ari. Beitiari iritsi zaio baloia, ea zer egiten duen. Arerio zinguratuta, jokaldi ona, oso zaila zen hor aurrera egitea, ala ere hasiera batean behintzat lortu du, gero kendu egin diote baloia beste aldean Casares erasoan orain, eskuin egalean, atzean utzi behar izan du Casaresek espazari emanez, honek erdira, jaurtik eta ezkerrez, gora Salcedok. Pixka bat egiten duena Alabesek izango lauko lerro bat kokatzen du atzean. Alaina eta Morcillo dira zentralak. Morcillo ikusigu eskerri galean jokatzen askotan. Eta Moia erdian, bai, zentral postuan. Baita, eta uste de pixkat hor antolatu dutela. Gero Esparza eta Ibon Gutierrez dira zelai erdian jokatzen dutenak, baina Asier Salcedorekin batera, ez? Igual, Asier Salcedo dauka askatasun gehiago. Eskerri galean kokatu gabe, pixkat barrura eginez. Azken jaurtik eta horrela segin du. Horrela, ez? Pixkat barrura eginez, eta gero Casares eskubi galetikan eta Geni goian, ez? Eta askatasun gehiago, Asier Salcedo gusten duen leku hori Oscar Martínezek hartuz. Pixkat horre arazoak izango ditu Realeko, Sanseko, zelai erdiko jokalariek kokatzeko markaketak egiteko garaian edo jokalarik tapatzeko garaian. Casaresek ikutu du buruz, Beitia bere gainean Iban Malon. Iban Malonek bere alboko sake eskatzen zuen, azkenean Marrazainak beste aldera agindu du. Eta Sanse jarriko du baloia jokuan. Castañedak. Mugimendu eskatzen die beste jokalariei, Pardok ikutu du. Beitia berriro Castañeda, atzera egin beharko du. Atzeraino, atezainari emanez. Geni hurbildu zaio Toño Ramirezi honek. Baloia hankarekin atera du, berriz ere Toño Ramirez. Eta kantuan hasieratik saltoka Alabes zaleak. Alaxe da, aste berezi izaten ari da honakoa, makina bat ospakizun izan dituze 80. urteurrena ospatzeko astean zehar, eta bihar azken eguna izango da, bihar aipa dezagun Alabeseko eta Osasunako veteranoek partidu berezi bat jokatuko dutela eta orokorrean festa handia bizitu ahal izango dela Gasteizen. Festa horren hasiera ekitaldi bezala, lehen menuaren hasiera bezala, gaurko partidua eta perfektu izateko garaipena ondo etorriko litzaieke. Hala, festa giroan aste guztian zehar, Josuak esan duen bezala, kirol arloan bigarren B maila honetan ere oso ondo, liderra da esan dugu, aldearekin gainera gauzak oso ondo dijoaz, arazoak, beste modu bateko arazoak, bulegoetan arazo ekonomikoak, behin eta berriz ari gara esaten aurtengo denboraldian, hortxe da biltza ba, saiatu eta instituzioak azaltzen diren, baina arazoak dituzte zorrak, galantak. Jonan. Bai, hori betiko izaten da, ez? Arazoetan dagoenean talde bat, gero kaso honetan kirol mailako arduradunak eta kaso honetan taldea, lehenengo talde honek ondo funtzionatzen du. Beko taldeak ea dira poliki gora egiten, baina bulegoetako arazoak handia dira. Arazo ekonomika handia dira, konbenioa hor dago, akredoreak hor daude, iruditzen zaite horiek ordaindu behar dira baita ere. Epeak ere bai, eta zaila da. Epeak benetan min asko egiten du, ipintzen diranean oso luzeak izaten dira, baina gerturatzen nahi diranean berehala iristen dira. Bai, larri biltzen da, eta hor daude, ez? Eta bueno, askotan bezala, denak institutu zen zai pixka bat, eta movimento bat egite duten, ez? Alabesek badauka historia da, Alabesek badauka dena berriro ere ondo antolatu ezkeo talde hon bat izateko, eta horretan laguntza bat behar du bain, eta ematen dioten. Hala da, gauza konpontzen dira. Esan dezagun momentuz, Gabon egunez eginiko akziodunen biltzarraren ostean kapital zabaltzea, taldearen kapital zabaltzea onartua dagoela, egungo presidenteak esana duela,
ez dituela akzio gehiago erosiko, konpromiso hori hartuta dauka, eta beraz, eroslearen zain daude, kapital zabaltze horren kargu egingo den eroslearen zain daude, eta esaten zuten urte hasiera garrantzitsu izango zela norbait etortzen bazen, oraindik momentuz ez du inork aurrera pauso hori eman, eta ez litzateke taldearentzat berri txarra, 80. urte aurrena ospatzearekin batera, erosleren bat ere izea. Baloi erdirak eta arriskutsua, etzen hori bere asmoa, baina azkenean Castañeda kipinitako baloia gaiztotu eginda, eta gutxigatik joan da kanpora, hor errepikatuta jokaldia. Montero atezainak ateko sakea, motzean jokatu nahi du Ander Alaina kapitainari emanez. Hor galdu egin du Alavesek, baloi arriskutsua ez egiten duen Reala Sanse jaurtik eta Monterok ikutu, aldarratzea etzaio iritsi Realeko jokalariari. Oso gaizki jokatu dute, Bueno, oso gaizki jokatu dute. Irutzeite Esteban Gutierrez izan dela baloia kontrolatzerakoan utzi egin duena. Oso txarra kontrola. Bai. Eta orain oparia beste aldean Toño Ramirezek baloia kontrolatzerakoan joan egin zaio kornerra. Eta iruditzen zait hori utza handi bat dela, eta Realak hor azkenean jaurtiketa batekin bukatu du, baina zerbait gehiago egiteko aukera bat zegoen hor. Tome azarri pintze bali madak osatzuetan, holako gauza ikustitu. Leku txarra zen hor, kontrol txarra egiteko, edo pase hori emateko, edo... Eta hortxe izan du lehenengo aukera argi xamarra, Jokodroren taldea. Kornerra aterako du Alavesek, Tomeren taldeak. Zutoinen ipini nahi zuten baloia, aldarratzea berriz ere Salcedoren zatea zer egiten duen, erdirak eta itxia nahi zuen, baina ezin baloi hori jaso. Alaini Izmendiren kontrola. Erdirak eta kaskarrek egin ditu, ez? Baibiak. Lehenengoa, horrela antolatuta zegoen, nahi izan du lehenengoa pasa eta lehenengo Zutoinean da Realeko jokalariaren tarte horretan ipintzea, baina oso gaizki jo, hobea etorri zaio gero, gauzako beto egiteko, orduan aukerra egin ditu. Bai. Ez da ondo hasi partidua, ez dauka ritmo horik eta nik uste oso makaldi joala, ez? Errespetu handia batak besteakin. Gasteizen jokatu zen partuen bana egin zuten baita ere, kontuan hartu behar da baita ere, eta irutzeit errespetu handia. Alaves, bueno, partiduan dago eta ikusiko dugu, ez? Minuto gaurra joan bezala irutzeit gorago egingo duela. Eta Realak bere partidua egiten, alegintzen ari da atzetik jokatuta ateratzen, horretan alegintzen ari da. Arazoak baditu, Alavesek ondo presionatzen diolako, baina irutzet joko aldetikan ideala dela hori, ez? Atzetikan jokatuta ateratzea, posible balina. Castañeda irten da orain baloiarekin azkenean Pardori eman behar izan dio, Pardok eskubira Arkaitz Perezi Pardoren mugimendu ikusi du, baina zaila baloi horretara iristea, lare saiatuko da. Morcillo kondo babestu du, baloia kanpora, ateko sakea Alavesen alde. Asteburu honetako beste partidak, Iruñean Osasuna B eta Lemoaren artekoa bostetan hasiko da, beste guztiak bihar jokatuko dira. Real Unionek etxean Lamuela jasoko du, Atleti Bek Logroñesi egingo dio bisita, Barakaldok Oviedoren bisita izango du, Gasesarren, eta partida goiko postu hietan partida ederra, Mirandes Eibar bihar jokatuko dena, bigarren eta hirugarren sailkatuak aurrez aurre. Partido ederrak amendikan aurrea asko. Iritzi zaitu asko jokatuko gara, hor goian doden taldeen artean, hor sartzeko borrokan ari diren beste talde batzuen artean, eta oso interesgarra gelditu zaiola, eta gero behian ere bai. Barakaldo hor dago, eta... Barakaldo azkena da une honetan, azken sailkatua, zamat arazo. Partida honak aipatuta, datorren astean guk eskiniko duguna ere kontutan hartzekoa da. Gasteizen izango gara, datorren larunbatean arratsaldeko 4etan Mendizorrotzan, Alaves eta Real Union izango ditugu aurrez aurre. Goian egoteko, goiko lehia horretan sartuta dauden bi talde aurrez aurre. Une honetan 10 puntuko aldea dago, bi taldeen artean, askotxo, baina datorren astean aurrez aurre izango dira. Eta falta orain arriskutsua Alavesen alde,
Salcedo jaurtiketa egiteko prest. Hor da, ezkerrez egin jaurtiketa, kanpora, gora.